Eskerrik asko gaur ere bertaratu zareten denoi. Dakizuen moduan, aurreko asteko saioaren jarraipena da gaurko hitzaldia. Aldaketa garaian, jarrera baikorra jardunaldien bigarrena. Eta hizlariak dagoeneko ezagunak gaituzuenez, ez gara luzatuko aurkezpenetan. Kaixo, arratsaldeon eta mila esker. Nola egin aurre aldaketei? Zer da aldaketa? Izan ere gure eguneroko ohitura txiki bat aldatu dezakegu edo ekintza antolatuen bidez gizartea aldatuko duen iraultza handi bat eragin dezakegu. Iraultza hitza latinez revolutio da. Eta denbora tarte luzean edo laburrean gerta daiteke. Ara, Aristotelesek bi iraultza politiko mota ezberdintzen zituen. Konstituzio batetik besterako aldaketa eta konstituzio baten aldaketa. Munduko historia aldatu duten iraultzak zein izan diren galdetuko banu, guztien burura etorriko litzateke 1789-89 bitarteko Frantziako iraultza, ezta? Edo Thomas Kuhn zientziaren historialariak 1962an argitaratutako liburuarekin iraultza zientifikoari eman zion bulkada. Paradigmaren aldaketa deitu zion. Ezagutzen alduzue. Nola ahaztu bestetik, berriki eman den eta guztiok bizi izan dugun 21. mendeko iraultza informatikoa. Beste eraldaketa bat, oraingoan biologia esparrura salto eginda metamorfosia dugu. Nork ez du entzun, ezta? Anfibioen metamorfosia animalia batzuen garapenean enbrioi eta heldu fasearen bitartean gertatzen den aldaketa anatomikoen multzoa da. Haien enbrioitik larba eratzen da eta hau, zenbait fase igaro ondoren, animalia heldu bilakatu. Eraldaketa horiek nahiko epe laburrean gertatzen dira. Hori bai, horretarako animalia helduarenak diren ehun eta organoak eratu behar dira eta larbarenak diren organo eta ehunak desegin. Jarraitzen duzu, ezta? Aldaketa fisiologikoak eta ekologikoak ere gertatzen dira epe horretan. Halaxe da bai. Kafkaren metamorfosia lanak ere eragin handia izan zuen 20. mendean. Gregor Samsa izeneko gazteak goizean esnatzerakoan intsektu bihurtu dela ikusten du. Hau da nobelaren abia puntua. Baina dena ez da larba eta Kafka, ez hoixe. Tximeleta efektuarekin ulertu genuen, edozein aldaketa txiki, kaos handi baten eragile izan zitekeela. Hor dugu era berean, kaosaren teoria. Matematika, fisika eta beste hainbat zientziatan hasierako baldintzetatik arrasalda daitezkeen sistema dinamikoei azalpena emateko teoria da. Zer esan nahi du? Hasierako baldintzen aldaera txikiek etorkizuneko portaeran ezberdintasun handiak sor ditzaketela. Teoriaren izendapena mendeetan zehar aipatua izan da, herri jakintzan ere islatu delarik. Hiltze baten erruz, ferra bat galdu zen. Ferra baten erruz, zaldi bat galdu zen. Zaldi baten erruz, zaldun bat galdu zen. Zaldun baten erruz, gudu bat galdu zen. Gudu baten erruz, erresuma bat galdu zen. 1651. George Herbert.